Nire atzen ikusten den etxe honetan, Aizpurunea kulturetxean dagoen museoa, da mineral eta fosilak biltzen dituen areto bat da. Hemen gehien bat jatorria mundu zabaleko mineralak eta fosilak ikusi ditzakegu hemen erakusketa honetan. Hola, zenbakitan ez nuke jakingo esaten, baino asko, mordoa dira daudenak. Eta daude pixkate sailkatuta aro edo denboraldi geologikoen arabera. Eskualdean ez da beste halako museorik eta Gipuzkoa mailan behintzat importantenetakoa. Sortu zen bazan Aguado Goñi familia, familia mineral zaletua, eta haiek hasiera batean haiek utzi egin zuten, udalari utzi zioten bilduma, eta gero ondoren handik urte batzuta udalak berak erosi egin zuen. Hori da, hortik dator. Egintzen ditu bisita gidatuak, batez ere ikastetxe eta zaletuentzako, eta gero baita ere bisita libreak. Bisita gidatuak egiteko, esan behar da, hitzordu hartu behar dela, eta bestela bisita libreak eta doakoak gainera. Batez ere hemengo bisitariak edo erabiltzaileak dira jende aditua batetik, eta gero zaletuak eta ikastetxeak. Eta hor esan behar da azaron egiten dela mineral eta fosilen feria, eta horren inguruan hartzen du honek protagonismo handia. Badaude pieza batzuk, kuartzo handi batzuk, txuri-txuriak, nolabait bistarako oso ikusgarri dianak. Dinosaurioen arrautzak eta hortzak, tiburoian hortzak.